Alu! Joder, youtuberrak! Joder! Aurreko bideoa zabaldu eta aste osoan zehar ez da beste zertaz hitz egin erauzuan. Geratu nau, Josemari panaderuak. Nire alabak erakutsi dit bideoa. Geratu nau, Arrandeiko Mari Carmenek. Hori du hitz egitea, idoia! Eta bueno, ditu nau nire amona Rosarito besateko. Hurrengorako txukundu kuarta kusia de hori neska! Jendea zer pentsatuko din, bideo ba, narratxa! Bueno, nire amona Rosarito hori, bere jertxea, amona. Kaso egin dio eta ikusten zuten bezala nire kuartoa ja askozaz garbiagoa dago. Hala ere horrekoak kasualitate izan zen, Nik normalean egunero egiten dut oia eta astero aldatzen ditut nire hogeiko maindirea. Bueno, vale, hori broma da. Bai, orain esango jazute, 30 urtetik berako zenbatek aldatzen dituzuen maindireak astero. Nik badakat lagun bat 2 urte pasazitula maindireak aldatu gabe. Gaixoak ezekin zer esan izun maindireak aldatu kontzeptua. Okerrena zan, astero, ligatzen zula, astero! Así que imaginatuko dezute gela horretako usain festa. Gaur, ariketa berri batekin nator. Bueno, ez da berria, kopia bada. Sheldon Cooperren Fun with Flashen bertsio euskalduna. Edo beste modu batean esan da, Gozamena banderekin. Bandera, untzita kalavera, zaurera, pirata dela. ariketa honekin saiatuko naiz euskaldunon bandera definitiboa aukeratzen. Baina Fun with Flashekin konparatuta alde handia dauka honek. Izan ere Sheldon Cooperek The Big Bang Theoryko produkzio talde osoa dauka banderak lortzeko. Eta nik, inortxo ere ez. Eta ezin ditu dala, hainbeste bandera erosi Eskoriatzako udaletxeak bezala. Beraz, banderak pantailatik jarriko ditut. Bai? Egiten zen, hasteko klasiko batekin, arrano beltza. Baina arrano beltz benetakoa, ona, ez oiasko buruko sasi arrano beltz hori. Arrano beltza lehen aldiz, 12. mendean Nafarroako erresumako Antxo 7. erregeak erabili zuen. Baina bandera honek, problema dauka. Zergatik? Bueno, eiza garaia da. Eta seguru nago iztariren batek ezin izango diola tentazio hori utzi. Eta gero animalistak haserretu egiten dira, eta estatu horretan biziko denik ez da jaio. Beraz ikus dezagun urrengoa. Agustin Xauk 1828an Euskaldurentzako asmatu zuen bandera. Baina hemen ere este problema dago. Konturatuko zineten anarkistak etorri zian, eta 1910an gutxi gora bera, bandera berdina kaleratu zuten. Kasualitatea? Ez, Xao bai da anarkismoaren aita. Xao ondoren azaldu zian Euskaldunak ordezkatzeko asmoz sortutako bandera gehiago ere. Adibidez, 1859an 3 bat! Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiaren bandera. 1981an 4 bat! Hego Euskal Herria ordezkatzen zuen bandera. Bai, paint bat erabili zuten bandera egiteko. Eta azkenik 7 bat! Euskaldunon bandera! Baina hau ezin da izan Euskaldunon bandera. Zergatik? Bueno, 6 marrazketatik 1, 2, 3, lehoiak dira, ze, zaude, sabanan, non daude Euskal Herrian lehoiak? Nik ezakit, zudekizu, nik ezakit. Besteak ondo daude, Gernikako arbola, pinudi bat, Nafarroko kateak, baina ze iluminatuk, jarrizun lehoia hor, honek ez du balio, beste bat. Eta pasa gaitezen, azkeneko aukerara. Ikurriña. Xabino Aranari eta bere anaia Luisi. Inor ez da Luisetaz gogoratzen. Kaixua, koldo lagunentzat. Igande batean mezetara jun beharrean, bandera bat egitea okurritu zitzaien. Zuei okurritzen zaizuen bezala gaur ogi erosi bar dela edo zuen amaren urtebetetzea dela. Ez, beraiek, bandera bat. Baina bandera honen esanahia ez da oso garaikidea. Kolore gorriak Bizkaia herria ordezkatzen du arraza. Gurutze berdeak legezarra. Eta gurutze txuria jangoikoaren seinalea da. Orduan, berez ez digu balio bandera honek. Ez digu balio. Eta kolore aldatzen balin badiogu? Ez. Tira, gertatzen da, 100 urtetan zehar banderak variazioak izatea eta beste norabide batetik eramaten gaituztera. Adibidez, lauburudun ikurriña. Honek ez du balio, kutra delako, jazta, kutra da. Esteladarekin elkartutako ikurriña. Nork ez dauka kamiseta bat pijama bezala erabiltzeko sikiera marrazki honekin. Baina bandera honek balio du? Ez, oso arrazoi simplea. Banderak ezin dira borobilak izan. Ikus dezagun urrengoa. Gora Euskadiko ikurriña. Hau da, 15 urterekin herri urratsen erosi zenuena, Gora Euskadiko txapel mitikoarekin kalimotxo beroa besotan zeneukala. Baietz! Baina zartu egin zara eta erakutsi dizute orain ez dela Gora Euskadi esaten. Gora Euskal Herria baizik. Eta orduan, ikurriña hori erosten dezu. Honek ere ez du balio. Zergatik, lehoiak, hor daude lehoiak urrengoa zizan da, Mowgli,
Mowgli, a ber, eske! Kotxean eramateko ikurrinarik hoberena sindudari gabe, hau da. Baina, benetan ardialda gu ordezkatzeko hautatu nahi dugun simboloa? Hori alkara euskalduna. Hotzanak, isilak, ez algenuke beste zerbait aldarrikatu behar. Adibidez, hau? Tira, hau ere oso ondo dago, Donostiako abordatze egunean abertzalena zerala aldarrikatzeko. Baina hortik haratago, ez du euskal gizartea ordezkatzen. Euskal gizartea benetan ordezkatzen duen bandera, hau da. Deno dakigu, Euskal Herria dela metro karratuko porro gehien erretzen den lurraldea. Jasta, badakigu, punto. Baina honetan ere, berandu gabiltza, Jamaika duela urte asko aldarrikatu dolako marihuana bere simbolo bezala. Orduan, zergatik ez jokatu ausart? Zergatik ez gertuek dauzkagunei? Bai, nolatan ez konturatu lehenago. Hau da, behar dugun bandera, Espainiari aurka egin beharrean estrategia aldatu, beraien simboloak gure ganatu. Ez esan, ez dela azken aldean entzun dezuen ideiarik onenetariko bat. Baina bandera honek, ez du balio. Zeratik izan behar duzezena? Zeratik beti maskulinitatearen simbologiarekin? Zeratik ez da beia, adibidez? Hobeto ez. Beti Espainiari begira eta Frantziare hor dago. Orduan, oilar bat. Eta zeratik ez oio bat. Hau ere ez da. Ez zaite zerroko horitzen? Zein izan daiteke gu ordezkatuko gaituen bandera? Itxoin, bizelagunaren balkoian begiratuko et. Presoena, varianterik ez, zoporik ez, errausketarik ez, atxeterik ez, joder ez izkio kabituko dena. Orgullo gehi, Sahara, bandera morea, nukleara. Ez dizkit balio. Gure banderak originalagoa izan behar du. Esklusiboagoa, ezoikoagoa, inklusiboagoa. Badakit! Topatu dut Euskaldunon bandera definitiboa! Bandera, utzita calavera, saurrera, tira pradera. Herri bat elkartzeko estrategia ezin hobea. Independentzia zertarako? Eurovisionen parte hartzeko! Gainera gure herriak badazka irabazial izateko kanta oso onak. Eta hau gustatzen ez zaionari, beti geratuko zaio duten abestiaren bandera.